Kaixo realzaleok. Asko kostatzen zaizkit hitz hauek esatea, baina bihotzetik ateratakoak dira denak. Reala nire familia eta nire etxea izan da, eta izango da. Nork esango zidan 12 urterekin Zubieta lehen aldiz zapaldu nuenean, honeaino iritsiko nintzenik. Eta hain maitatua sentituko nintzenik. 20 urterekin debuta egin nuenean ere, nork esango zidan, horrelako bizipenak eta momentu ezainona biziko nituela. Eta nire bizitzako taldearekin lortu dudana lortuko nuenik ere. Zoriontsua izan naiz, eta zoriontsu noa. Ume bat bezala sartu eta familia bat sortzuko aukera izan dudalako Realari esker. Eta naizen modukoa naiz, Errealak erakutsi dizkidan nortasun eta balore guztiengatik. Eskerritza hauek ezin ditut nire aita, ama eta nahi aipatu gabe hasi. Beraie gabe bide hau ezinezko izango litzateke, beraien babesa eta beraien seme eta nahia harrotasun horrekin sentitzea ikaragarria izan da. Naiz eta nire aitak, amets hau denbora gutxian besterik bizi ez izan, partida ondorengo bere besarkadak urte guzti hauetan zehar faltan bota ditu. Idoia Luken eta Jakes, momentu zailenetan ere, hortxe egon zarete niri irribarre bat atera nahian, eta nire umore aldaketak aguantatzeko kapazak izan zarete. Eskerrik asko bene-benetan. Izenak aipatzen hasi ezkero, bideo honek ez luke bukararik izango. Orduan nahiko labur aipatu nahiko nituzke batzuk. Hasteko Koldo Zaldua, Beasaindik Zubietara joateko aukera guztiak emateagatik. Luk Iriarteri bereziki, nigan jarritako konfidantza eta laguntza osoagatik. Baina nituzke ahaztu nahi, Lukiren ondoan dauden langile, sendagile eta harrobian izan ditudan entrenatzaile guztiak ere. David Moisek aukera eman zidan, ume baten ametsa egi bihurtzen. Eusebiok amets hori mantentzea. Asier Garitano jarraipena. Eta Imanolek eta bere lantaldeak Errealeko jantzia nola sentitu eta zelai bakoitzean nola defendatu. Sergio Franciscok eta Rino Mataratzok nire azken jokaldien testigu izan dira. Lehen taldean eduki ditudan taldekide, staff eta Zubietako langile guztiei gabe enuke hau dena lortuko. Nire familia da. Jokin, Erik, Roberto eta Loren, naizen bezalakoa naiz zuek erakutsi didazuelako, Reala zer den eta horre bakarrena. Zuei esker. Zoriontsu noa eta barruan ez dut ezer uzten. Jakin dezazue beti dena utzi dudala taldea hau defendatzeko. Bai egunerokotasunean eta baita zuek ni ikusteko aukera izan dezutenean. Batzuetan ondo, eta bestetan ez hain ondo. Baina helburu bakar batekin. Errealeko armarria, harrotasunez, zelai guztietan defendatu. Horrek egiten gaitu desberdin. Eta zuek niri azken asteetan bidalitako eskermezu eta maitasun mezu horiek, zein urteetan eman didazuen babesa ezin dira hitzekin eskertu. Zuetaz ari naiz bai, zaletuok. Jarrai dezagun, Erreala zer den mundu guztian erakusten, eta taldeaz momentu honenetan, zein txarrenetan, harrotasunez defendatzen. Ezin zaitut ahaztu Ibarrondo. Urte askotan zehar lan egin ondoren, hainbeste urteetan kolore hauek defendatu baditut, zuri esker ere izan da. Emozio eta sentimendua gestionatzea ez da batera erraza. Baina zuri esker momentu zailak, ikasteko momentuak bihurtu ditut, eta horregatik nago hain eskertuta bai biziari eta Errealari. Realzale baten partez, mila esker.